Isolamenduaren lastanik gozoenak jasotzen, inor gutxik maitatutako lurretan. Artzaizakurren zaunka urnak, erreka jauziotzak, aitona monen agurrak etxe ondotik pasatzean. Euri lehuna iparra izehotza, iuntasunaren arnasa, ilargi eta elurraren kabareta. Letzei mohtera sartu, atera bizerbeza orain, honelako gau batek kalterik ez ditek egiten da. Atzeruntz begiratu aurrera joan nahi izateko, izarren hautsarekin egindako piramidea. Martin Larralderentzat azkenengo zapata barea, ardo baso goxo bat beretzat. Isolamenduaren lastanik gozoenak jasotzen, inor gutxik maitatutako lurretan. Letrei mortera sartu, atera bizerbeza orain, honelako gau batek kalterik ez ditek egiten da.